Kaixo denori, gaur, gure programean, zientziaren txokoan, Marie Curie etorri da guri, bere bizitza kontatzera. Txalo bero bat beraren txat. Kaixo denori, gaurka, ze programa polita duzun. Eskerrik asko Marie Curie, beno ba, galderekin hasiko gara. Zer duzu kontatzeko, zure bizitzako lehen urteetan, eta, familiari buruz? Bida gorka, nire lehenengo urteetan, Varsovian bizi izan nintzen. Ni gaztea nintzanean, irakurketa asko gustatzen zitzaidan. Nire gurasoak irakasleak ziren. Aita, matematika, eta fizikakoa zen. Eta nire ama musikakoa. Nik 9 urte bakarrik ez nituen eta nire ama hil egin zen. Oso gogorra izango zen, ezta? Bai, gaurka, oso bizitza gogorra izan nuen. Bai, ikusten dugu, zure argazkitan beti triste zaude. Isildu zaitez, ze bani, Superman sentitzen naiz. Beno ba, galderekin segiko dugu. Zer demostratu zenuen txikitatik? Ni, txikitatik, demostratu nuen, memoria itzela, eta ikasketetarako gaitasun handia nuela, irakurtzea, historia naturala, eta fizika, gustatzen zitzaidan gehienak. Zer duzu kontatzeko, lehen Nobel saria, irabazi zenuen urteataz? 9 urte nituenean, nire arreba zaharrena, Sophie, hil zen, eta 2 urte beranduago, esan dizuedan bezala, ama. Urte beltzak izan ziren niretzat, baina horrek ez zidan ikasketetarako nuen gogoa kendu. Eta gainera, 1911ean, depresioarekin joan behar izan nuen saria jasotzera. Marie Curie, horrek merito handia du, mesedez, txalo bero bat beraren txat. Beno, Marie Curie, orain pizka bat relajatzeko, gure entzuleetako bat aukeratuko dugu, eta galdera batzuk egingo dizkiogu. Zuk bertan, txalo bero bat. Kaixo, nor zara? Ni Ainara naiz. Kaixo Ainara, orain galdera batzuk egingo dizkizut. Lehenengoa. Noiz eta zertan lizentziatu zen Marie Curie? A. Matematikan eta fizikan lizentziatu zen. B. Gizarte zientziatan eta fizikan lizentziatu zen. C. Musikan eta gimnasian lizentziatu zen. Ez nago ziur, baina, nik uste dut, B. Del erantzun da. Ez, erantzun zuzena, A. da. Bigarren galdera. Zer ikertu zituzten Marie Curie eta bere senarrak? A. Gravitatearen indarra ikertu zuten. B. Material erreaktikoak ikertu zituzten, uranioa batez ere. C. Masa neurtzeko tresnak ikertu zituzten. Hau badakit, beda, erantzun da. Oso ondo, asmatu duzu. Eta hirugarren, eta azken galdera, nor da Bronia? A. Bronia, Marie Curieren ama da. B. Bronia, Marie Curieren irakaslea da. C. Bronia, Marie Curieren ahizpa nagusia da. Nire ustez, erantzun zuzena zeda. Hau ere, ongi erantzun duzu, Ainara. 3 galderetatik, 2 ondo erantzuteagatik, 200 euro irabazi dituzu. Zorionak Ainara. Gaurko saioa amaitu dugu, eta hurrengo astean, ordu berean ikusiko gara. Mila esker, Marie Curie, gure saioan izateagatik, eta espero dugu ondo pasatu izana, agur, hurrengora arte.